Heldu da iraila eta horrekin batera, arte eszeniko eta familientzako ikuskizun ezberdinak egongo dira Gernika Lumon. Hain zuzen ere, Lizo Antzokian, zenbait antzerki egongo dira. Irailaren 20an adibidez, arratsaldeko 7etan, 12 euroren truke eta laguna txartela izanez gero 9 euroren truke. Nancy Grace Roman antzerkia izango da. Zuzendaria Ricardo Portilla izango da antzeslana, Sol Magunak egingo du Gernikarrak. Eta horrez gain, familientzako ikuskizunak ere egongo dira. Irailaren 28an igandean Merkurio Iturrian izango da, euria bada, Lizo Antzokian. Eguerdiko ordu batetan izango da eta doanekoa izango da. Glove Story Camino Eszena Norteren eskutik ikusi ahal izango da Merkurion. El Perro Azul teatroren eskutik. Kale antzerkia izango da. Eta urrian nola ez, bestelako antzerki eta familientzako ikuskizun ezberdinak ere egongo dira. Urriaren 4an larun batean, Lizo Antzokian, arratsaldeko 7etan, 12 euroren truke eta laguna txartela izanez gero 9 euroren truke, Ama Euskal Herriko ipuinak dantzan antzerkia egongo da. Antzeslea Loli Astoreka izango da, aukeran eta Bapo Baporen eskutik. Urriaren 12an, igandean, familientzako ikuskizuna egongo da, Lizo Antzokian, eguerdiko 12erdietan 5 euroren truke eta laguna txartela izanez gero 3,75 euroren truke. Kategoriaren Elezaharra, La Baldufaren eskutik, zuzendaria Jokin Oregi izango da. Urriaren 18an, larun batean, Lizo Antzokian, arratsaldeko 7etan 12 euroren truke edo laguna txartela izanez gero 9 euroren truke. Gernika, Arbola, ikur bat baino gehiago, musika, poesia eta marrazkiak egongo dira ikusgai. Andoni Salamero, Peio Ramirez eta Gorka Larrañagaren eskutik. Horrez gain, urriaren 26an igandean, Lizo Antzokian, arratsaldeko 6etan 12 euroren truke, auzokoa tabernan egongo da salgai, Nerea Ibarzabal, Unai Iturriaga, Amets Arzaiuz, Maialen Lujanbio, Alaia Martin eta Aitor Etxebarria Zarragak, Lili Bertsoren eskutik, astelen bezperako bertso saioa egingo dabe.